Euskal Herriko pentsiodunen eta adineko pertsonen plataformek, Gipuzkoako duintasuna, Bizkaiko pentsionistak martxan, Arabako pentsionistak lanean eta Nafarroako pentsionistak martxan, gure hiri, herri eta foro aldundiak gobernatzeko aurkezten diren hautagaiei gure aldarri eta proposamenak adierazi nahi dizkiegu, bai ekonomikoki baita ere sozialki. Madrilgo gobernuek, Euskadiko erkidego eta Nafarroako gobernuak inposatzen ari zaizkiguten politika neoliberalek borroka gogorren bidez lortutako eskubideak kentzen lortu dute. Egoera honen aurrean guk gizon emakumeok proposatzen dizuegu. Programa eta jarduera municipal eta foralak burutzea bizitza eta zartzaroa duintasunez bizi ahal izateko bermeak sigurtatuz. Eta gure presentzia zerbait aportatzeko izan dadin, hautagaiei dei egiten diegu berenak bezala har ditzatela gure proposamenak. Pentsiodun eta adineko pertsonen Kontseilu Municipalak eta foralak sortzea, non parte ahal izango duten nahi duten elkarte eta kolektibo guztiek. Eta bertatik demokratikoki burutu ahal izatea kontseiluetan erabakitzen diren jarduerak. Udal eta erakunde foralen bidez, bizi baldintzak duin eta autonomeak bermatzea eskatzen dugu ere. Honetarako, pertsona heldu eta pentsiodun kaltetuenen baldintza ekonomiko eta sozialen azterketa eta etengabeko jarraipena egin beharko da. Bereziki, laguntzak areagotzea adineko pertsona eta pentsiodunek beren etxea berotu ahal dezaten, behar duten ura erabili, etxeetan beharrezko obrak egin, garraio publikoaz baliatu edota nahi duten azialdetara kultur eta formazio ekintzetara joan ahal izatea. Adineko pertsonek eta pentsiodunek eskubide osoa dugu gizarte ingurune batean behar bezala hartatu eta zainduak izateko. Eta horretarako proposatzen dugu Euskal Herrirako mendekotasun lege propio bat sortzen bultzatzea, bizi kalitatea autonomiaz eta kalitatez bizi ahal izateko. Honela bada, gizarte zerbitzuen kudeaketa publikoa izan dadila eskatzen dugu. Geriatrikoak, eguneko zentruak, etxerako laguntza, desplazatzeko laguntza puntualak, dena kudeaketa publiko izan dadila. Etxe egokitu eta babestuak eraikitzea adineko pertsonek eta pentsiodunek baliatu ahal ditzaten. Adineko pertsonentzat tratu egokia bermatu beharra dagoela. Halaber, exigitzen dugu aparteko sentikortasuna edukitzea ezen emakumek ez dezan jasoan inolako tratu txarrik. Aisialdi, gizarte erlazio eta formaziorako programak sortzea. Hauek publikoak izan daitezela. Iritsi errazak, doainekoak eta euskarazkoak. Gure bizitzako etapa hau aberazgarria eta pozgarria izan dadila.